Guk aukeratu dugun proiektua zerra mekanikoa da eta baldintza hauek bete behar ditu. Mekaniko izan behar du, edozein materialez egina egon daiteke, eta zapata kaxa baten tamainakoa izan behar du. Erabilitugun materialak izan da egurra, latorria, bi zutabe, pila bat, goma bat, bi kable eta klip batzuk. Horren funtzionamendua esango. Funtzionamendua, eraiketa. Eraiketa lehenengo eraiki genuen goiko plaka hau, eta ondoren bi zutabe hauek. Eta hoi jarrita gero hasi ginen mekanismoa prestatzen. Jarri genion lehenengo motorra, eta gero motorra jarri genuen goma transmisio batekin polea baten bidez lotuta. Eta gero motorratik bi kable, eta bi kable horiek pilara, eta bat honea. Etengailu hau izten dugunean, pilara joten da elektrizitatea, eta orduan motorra martxan jarri eta polea bidez zerra mugitzen du. Zerra abiarazten du.